Larun batean jokatu zuten Arabako bertsolari txapelketa Gasteizen, printzipal antzokian. Eta horreko edizi guztietan finalista izandako Manek Zagirre Aramaioarrak irabazi zuen txapela, lehen aldiz. 2011ko Arabako bertsolari txapelketako txapelduna 626,5 punturekin Manek Zagirre. Holako gauza batek ustekabean harrapatzen zaitu beti. Beti, nik inoiz ez dut probatu, ze esango dut, ez? Bai, ez dakit. Nik fuerte ikusi nire burua, baina gero Jane eta Sier eta ere fuerte ikusi ditut, orduan ezer seguru ez dago txapelketan eta beti zalantza, ez? Baina, aukeraren bat ikusten zan, ez dakit zer, eta horrek ere pixka gehiago agobiatzen zaitu, eta piztu ere bai igual pixka bat, eta orduan, iritsi da bukeararaino, eta iritsi gara gu ere, osake, ondo, gustora. Asier Otamendirekin jokatu zuen Agirrek buruz burukoa. Puntu gutxiren aldearekin lortu zuen Aramaiakoak txapela. Asier Otamendi eta Manek Zagirre. Oso gustora. Txapeldun orde izatearekin oso pozik sentitzen naiz, ia txapeldun bezala. Txapela ere badaukat, orduan hori hor dago. Eta importante izaten da, saio hon bat egitea, gustora geratzea, ekitaldi politu bat ateratzea, eta horrekin oso pozik atea naiz. Duela 2 urteko irabazlean, joan den urtean ezen txapelketa izan, Oiane Perean 3. sailkatu zen. Egia esan oso gustora nago. Akitu dela 2 urte txapela neu jantzen nuela eta pixkate posturi defendatzea tokatzen zitzaidala, baina, emaitzarekin oso posinago bai, manesegatik posten naiz, izugarri. Nik nuena nahi da, nik egun txar bat eduki eta beste batzuk aurrera egitea, baizik eta nik nire maila eman eta gainetik salte egiten bazuten, ederto, eta, horrela izan da, eta oso posinago, 3. postuarekin ere, pozik. Ondorengo zelkatuak urrenez urren, Ander Solozabal, Iñaki Binazpre eta Zigorren Beite izan ziren. Lepo bete zen printzipal antzokian. Bertsozaleek, txalos eta animo oiuz, eskertu zituzten bertsolarien eginalak. Finalisten aldeko pankartek, eta zerranga baten doinuek ere, girotu zuten antzokia. Oso gustora ederra, oso politan onda. Denetatik entzun dugu, eta pozik, olako saiotan pozik ateratzen gara. Eta adoz, epaimaiaren erabakiarekin? Asmatu egin duela. Ni bentsatzen behar dut, asmatu egin duela bukaeran. Adoz, erabat adoz nago, oso ondo ondia. Gustora egon naiz, danak egon dia oso ondo, bat edo bestie, ondo. Politxa eta intentsua. Benetako, bi finalistak justuak izan dira, eta Asier oso ondo ibili da, baina Manek ere bazen garaia tokatzeko, eta nik uste txapelduna handia izan dela, eta, merito handiza dokabela, finalistak, 6 finalistak, eta, importantena nik uste, Arabako bertso grina, biziri da hola, eta inoiz baino indartzu gehiago daukela. Hori da importantena. Bertsolariak oso gustura geratu ziren txapelketan oro har eta bereziki finalean emandako mailarekin. Aurten nik uste oso polita izan dela, maila altua izan dela eta gainera hasieratik bukaeraraino. Eta gero jendeak ere asko lagundu digula, asko girotu du printzipala. Nik uste, ez dakit, niretzat izan da orain arteko finalik girotuena igual, beroena, ez? Ez dakiten iaz deskantzua egin genuelako edo zer, baina orduan polita, oso polita eta maila altukoa. Tranpaldotik ez da saioa baloratzen behar bezala, hori egia da. Baina entzun dudan, ikusi dudan jendearen algarak, txaloak,
horrek erakusten dit bai, saio politak egon diela, humoritsua izan dela, eta horrek balio du, ez? Eta, bueno, gero pertsokideekin komentatzen, komentatu dute pixat, azken urtetako politenetako izan dela, eta azkenean, bueno, nahiko duinatera gara bai. Finala izan dela freskoagoa, izan dela entretenigarriagoa, eta maila aldetik ere ez dela egon oso argi ere zein pasako zen buruz burukora, eta ez dela egon ere salto handia batzun da besten artean, ez? Eta iruditzen zait bai ez nahiko orekatua eta momentu dizdiratsuekin final polita izan dela. Arabako bertsozale kopurua nabarmen hasi da azken urteotan. Bertsozaleen berotasuna eskertu nahi izan zuten finalistek. Iazko urteak klaba izan zen hortan, ja maila kolektiboan hitz egin da, ez? Bertsozale elkarteak erabaki zuen txapelketaren formatu aldatu eta taldekako txapelketa egitea eta beste helburu batzukin. Bertsolaritza pixka bat zabaldu eta igual mailari inbeste erreparatu gabe, ez, edo lehentasunen artean jarri gabe, hori potentziatzea, ez, taldekako txapelketaren bidez. Eta nik uste lortu duena izan dela alde batetik parte hartze jauzi handi bat. Eta gero, bertsozale berriak erakartzea, eta horrek azkenean atzetik baldin badukazu apoio bat edo bultzada bat, zuk ere hobeto erantzuten duzu, ez. Hori oso importantea da. Guk ez dugu gure buruaren bakarrik, ez daukagu gure burua bakarrik. Daukagu horre, gure lagunak eta Arabako bertsozaleak orokorrean eta exigentzia horrek, ez dakit, pistoia altxatzen digu eta laguntzen du. Orduan, nik uste aurten hori garri dela, hori lortu duela txapelketa. Publikoaren babesa importantea da, norbera motibatzeko, hobeto egiteko, printzipalean, 500 lagun horribili gara urten badirudi 700 igo dela, ez da, poliki gora goaz da, botila hau betetzen, ia betetzen dugun urrengoan ez da goraino printzipala. Eta horrek esan nahi duguk ere erantzun behar dugula, eta hor badukagu aliziente polit bat, bertsotan hobeto egiteko, saiatzeko gehiago bertso eskoletan urtean zehar, datozen berri bultzada emateko, eta hori da lortu nahi duguna. Egia esan batxute bada, etorze sartu garenean da ikusi dugunean bete-betea, bomboak, trompetak, jendearen txaloak, pankartak, gero eta gehiota. Nik uste horrelako final bat ez duela aspaldian ikusi, eta izugarria izan dela jendearen aldetik. Txapela buruan zuela honela kantatu zuen Agur Agirrek. Xabier Ana, Guillem Talibe, nere bizitzako droga, talabedize Kristo esan, ze maia eta ze kanora. Baina 30 urte direnez, denbora eta denbora, txapela udoa gaurko honetan, suñara untzila ondora, uda berria aurten bi aldiz, baita torrara.